Zure lehen bertso saioa, aurrez aurreko ikusten lehen bertso saioa gogoan aldezu? Bertso saioa? Bai, zeuk ikusi zenun, entzun zenun lehen bertso saioa. Zeu ikusle junda, gogoan aldezu? Ba, ikuslete junda... Ze bertsolari zien eta... Ba, horixe, azterra bezeko horixe baino aurretik izteko, eta hola goguene asko, hola, zein saio ikusi ginoan. Aztegarra bizen zantzan orduan, zenbat urte zeuk? Nik orduan 11 urte nugu zen, aitzeke guinen, maaz eta bisok, guinen, haitzalde baten. Da, sepaitia ustapide zin bertzutan. Da, ara sepaizeko zen 13 urte, da ustapidek, 30. Izeko zen da. Orduan txer lehenengo ez da iba hortik, nun behiten entzungun, junebal baina oain horla kordatzen gaitzen. Baina saio ura bintzak gogoan badaukazu? Bai, saio ura. Saio edarra izango zen gogoan hartzeko edo? Ederra izan zen ez da iba, baina bertzo bateo ez da, ordi bertzo hartzen digu, baina bai, norbei guztu bitxezeko, euren presentzia, bertzokeria, gogoan hartu. Gogoan hartu? Ze bertso hartu zen duen gogoan edo, ze gogoan dezu? Gogoan bertso soik ez da, hola gogoan, baina akortzen esepai bintzate. Esango izutet egia, Maria Sorgin deitze iotena, daukabedorrek nobila. 50 urte orantxe, kumplituak saizka ilea, arekin aurrak sortu orduko, zurituko da ogilea. Orduan, goze urti izan bata, hauxe kantazu honan, hauxe. Ogi beltza. Burumen hartu noan. Hoi zepaik esan zian, usta bedei? Bai. Usta bedei erantzunik ez dakazu? Ez, nien nola gogoan hartu hauxe, gogoan da. Beste bat erdi bertzua bai, nire denbora mutil zitala, sekula ez naiz izan du, ogia gutxi nola daguan, ezin indek egizen du, soltero danak esposatzeko, ikariuak esan du. Bikaixun etxetik kantatzen ba. Bai, balkoitek. Bikaixun bertan natzen da. Ola bizi bateo este gauan gelditu zitazen bai da. Espalde ikunduak. Orduan bertsozalea bazinen hori demostratu, gehu bertso saio gehiago ikusi, eta entzun eta bar. Bai. Eta hola almazena, gaur egun ez da zen, almazen hori hola betetzen zenuen. Bai, gero ere, handik aurreare, noiz zien behin ba, bertzola gitsi zien orduan da, zema bertzola zien ba, palestan egiten zienak eba. Bertso saioak, inoiz malen, mutrikune etortzen bat ziren, da galbaixoneo eta estirabixon holoxe urtien bihiru bertso saio entzute ziren orduan bakarrik. Da, ez radio egetzan ez izeta, norbeak ikasitia kantauta aurrea. Ez da bizimolo oengo, klasa bat zanora, gure gazten porako martxora. Kasetarik etzenun behar, zeuk buruan gordetzen zen ditu nolako... Bai, ikasi itxezien baina esatete ba, entzuteko ez tale, oten eukeraik gaura, ez zala, bertzola gitsi zen orduan. Orduan, bertso saio gutxi entzun da, eta bertsolari gutxi entzun da, gehiago estimatuko zenun bertso saioa zanian, eta... Bai, geixo estimatzen bai. Hora, noizien behin gu beti geixo estimatzen da, eta orduan... Badakazu beste bertso saio gogoan nola, gogoan garria izan da zana zuretzat edo zure... Bueno, gogoan garrixia mutrikun hartu nizun, bateo beste horre jai aldixia intzan, horre, Lugosio kanpo guretik mojata gure juntzala eta aldeako jaixi aldixo egin zen. Uztapegi da basarrik zian, orduan batekun, bertzuetan da. Zapatu gabin zaiu goen, da geho gaba pasak mutrikun da, horrengo eubertzik antuzen berriz. Ni
Domeka egugara dio nesa hostien egun izan. Ara, bertzun tea. Bale, lehenko zinezarra goaz, mine, amaituta, aspaldi amaitu zen, baina, antxezienak. Gitarria jotzen dare batzi batzuk, Cecilio Pau eta horrek eta holaxe haigaldi bezan ora. Orduan bertsolariek etorri ziren bezperan, saio egin, urrengo gunean ere bai, beraz... Bai, motiren pasu zen gabarek eta urrengo ordu eta galdiena beste saio zen. Eta saioa hartako bertsoik gogatza aldezo? Bai, gogora jo, geldu txuzitzen bateo beste... Orduan grabaziorik eta kasetarik etzeon? Ez zen orduan, hortakoik etzen ez zen orduan, hortakoik. Zeu gogoan dakasun bertsoa geldituko dira hortan, beraz gaur aprobetxatuko dugu hemen gaudela eta grabatu ingo ditugu horiek. Beraz gogoan dituzun bertsoiek kantatu galdituzu? Behin beharreta gaurre badegu, makinatxo bat testigu, atzo saio bat engendun baina, gaurkore gelditu zaizkigu, hola jendea entredatuaz, ibiltzen gera betigu, jaunak bedeinkatu zaitzatela, obiotzeko mutriku. Hori basarri kantu zuen leheniko. Basarri nagurra. Bai, basarri nagurra zen bai. Da gero ustapidek. Atzo arratzaldetik angina den, mutrikura etorririk, ta ez da falta hemen bersoak, entzuteko egarririk, lehenagotik nik ez nekilean, leku ontako berririk, bizizateko niretzat ez da, hau bezalako herririk. Urrengo basarren bertzu ez dago ondoko guan, baina zela esan zion akortzen nahi, akordatzean begietara, etorritzen zait negarra, ordu bateko autobusean, atauna juan beharra. Ustapetik antzen zion. Hemen jendea gau entzun eta aterako ute harmoni, luzaroago egoterikan, nunbait gaurretzan komeni, jendea ere gustora segon, eta kontentu nengoneni, hemen honela egotekotan, uzileikilloa tauni. Beste ibilizian, zeak eta beste orduan basa, mutrikune ez nahi muntak eta kenduzin zazui zen, ora? Zartxaren ez da gubio eta ziolez nahi eta basan da. Gio basarri atason hori, da, tego basarrik nik gurekin eta lasea eta ez da biden bertzu gaintzarko egun hartu nien hori zele antzun zion. Hemen gaurkoan entzun ditugu, oso isketa gordinak, tanetakoak dira munduan, gorriak eta urdinak, bai kalean da bai baserrian, danak dira de berdinak, jalen ardua egite izkate, ez nien uren ordainak. Hola, tartin hartzen dira, baina segira eura